eneko Olmedo, eneko Martin gara. Alegria eta gozen gara. Gaude egiteko Zebredugu zinta zati bat, folio zuria, kartulina, bolia, lehain eta beltza, artasia, pegamente, arkatza, ometza eta rapagailua. Hona hemen jarediak, lehenengo lau kapezui, gainetenoa tolestuko ditugu, gorputza egiten. Tolestean oia horizontara jare. Lau abaniko ditugunean erditik tolestu eta bi aldeak hartuko ditugu horrela. Ondoren bi abaniko elkartzeko ditugu. Gorputza egiteko. Jarraian beste folio erabiliz buruaren gorria. Pasu berriak jarraitu, baina orain folioak vertikalean ipiniko ditugu. Pasu berriak erabiliz, baina orain folioak vertikalean ipiniko ditugu. Azkenik, gure erospanpin bukatutakoa bolobilak berri eta gorputzaren ipiniko begatu bolobilai. Azkenik, gure erospanpin apainuko dugu. Kartulinez, txaloa, sudurra eta bufanda. Gatinez, botoiak, berriak eta hoa. Txaloan, apaizinta bat grapatuko dugu eta listo. Espero dugu, Lagunduko diozu eneko? Zer espero duzu? Panpina? Inork ez daki taldean? Zer espero dugu? Panpina? Ah. Eta? Hurrengo gabonetan? Oso ondo. Devin. Agur. Aio, peraio.